Otartekoa nahi dut, nahi izan aditza. Aupa lagunok, gaur zer nahi duzun esango duzu eta proposamenak egingo dituzu. Adibidez, nik proposamen bat egin nahi dizuet. Hurrengo bideoa ikusi nahi duzue? Bideoan, Amanek Sandrari kanpoan afaltzea proposatuko dio. Kanpoan afaldu nahi dut. Kanpoan? Bai, kapritxoa daukat. Baina kanpoan non? Ez dakit. Zuk ez duzu nahi? Tira, ez da plantxarra. Jatetxe batean? Plazako pizzeria? Pizzeria, gaur. Bueno, edo gitarteko bat, bestela. Nahi izan aditza, nahi adierazteko eta proposamenak egiteko erabiltzen dugu. Zer egin nahi du Amanek? Amanek kanpoan afaldu nahi du. Esaldiaren egitura hau da. Izena edo izen ordaina nork kasuan. Izena zer kasuan eta amaitzeko aditza nahi izan. Amanek ogitartekoa nahi du. Amanek nork. Ogitartekoa zer. Nahi du, nahi izan aditza. Zer plurala bada, aditza pluralean jarriko dugu. Amanek pizzak nahi ditu. Batzuetan izena, zer, ekintza bat izan daiteke. Kanpoan afaldu, ekintza bat da. Eta zer galderari erantzuten dio. Eta berdin jokatuko dugu. Singularrean dagoenez, aditza singularrean jarriko dugu. Amanek kanpoan afaldu nahi du. Proposamenak egiteko, nahi izan aditzarekin galdera bat egiten dugu. Galdera horiek baiezko edo ezezko esaldi moduan formula daitezke. Baiezko esaldiak honela egiten dira. Izena edo izen ordaina nork kasuan. Zer eta nahi izan aditza. Adibidez, zuk ogitartekoa nahi duzu? Pizzak nahi dituzu? Ezezko esaldiak honela osatzen dira. Ez, aditz laguntzailea ukan, izena zer eta aditz nagusia nahi izan. Adibidez, ez dituzu pizzak nahi? Zer ekintza bat bada, ez duzu kanpoan afaldu nahi? Erantzun galderei. Zer nahi duzu? Nik pizza nahi dut. Zer nahi du Amanek? Amanek kanpoan afaldu nahi du. Galdera honi baietz erantzun. Zuk ogitartekoa nahi duzu? Bai, nik ogitartekoa nahi dut. Ez erantzun. Ez duzu kanpoan afaldu nahi? Ez, nik ez dut kanpoan afaldu nahi. Zerbait egin nahi dugula adierazteko erabiltzen dugu nahi izan aditza. Proposamenak egiteko berriz, honelako baiezko eta ezezko esaldiak osatzen ditugu. Hauek dira izen ordainak nork kasuan. Nahi izan aditza, zer singularra denean eta plurala denean. Hurrengora arte!